Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Aupa laguno, gaurkoa Beintza-Labaien herrira hurbildu gara. Beintza-Labaien Nafarroako ipar-mendebaldean kokatzen dugun herria da, zehazki Malerrekako baiaran. Hemendik Soratxipi mendia igoko dugu. Eta horretarako Gorostieta lepora igoko gara. Guztiran 8 kilometrotako ibilbidea osatuko dugu. Eta Soratxeta 1069 metrotako garaiera duen mendira igoko gara. Gogoratu, guk Gorostieta lepotik igoko dugura, baina Lehurtzako urtegitik ere igotzeko aukera dagoela. Gaurko guraldiarekin, eguzkitsu, saiatuko gara gure helburua betetzen. Bagoaz aurrera. Hemendik hasiko dugu gure ibilbidea, zehazki Gorostieta lepotik. Soratxipi mendia igoko dugu gaurkoan 1069 metro dituena. Eta orain esan bezala, Gorostieta lepora iritsi gara, zehazki Ultzama Basaburua eta Malerrek artean dagoen lepora. Hortik guztira, hemendik zehazki 8 kilometro aterako zaizkigu. 4 kilometro igore eta beste 4 jaitsira bide berdinetik eginez. Orain, ura sartu motxilan eta bagoaz. Kaixo, gaur Beintza-Labaieneko Soratxipi mendiaren eremura etorri gara. Hementxe, hasi gara Soratxipira igotzen, eta gure nahia izango da hemengo ekosistemak, animaliak, zein landareak zuen ganatzea. Egun paregabea daukagu, eguzkitsua eta gardena, eta hasi garen momentutikan, ja, sekulako bistak ikusteko aukera ditugu. Ea sortea daukagun, eta zenbait gauza ikusteko aukera dugun. Ibilbidea jada hasi dugu, eta berehala sartzen gara pagadi, tamaina handiko pagadi batean. Hementxe, beti bezala, gure pagadien barruan, fresko, orain lehor, badirela egunak euriri bota gabe ondela, eta hementxe ikusten ditugu zenbait adin ezberdinetako zuhaitzak. Zen fustalak, zen latizalak, eta ja pixkat beste kudeaketa batzuetan mantendutako beste pago handi batzuk.
Hementxe bada okil gibelnabar bereziaren populazio txiki bat, eta ez dakit ikusteko aukera izango dugun, baina hurbiltzen bazarete, eta pagadi hauetan zehar galtzen bazarete, nor daki, agian ikusteko aukera izango duzue. Bueno, gure basoak ez dira guk izakiok egindako egiturak, eta han eta hemen ateratzen dira zuhaitzak. Segurazki orain dela urte batzuk, haren gurasoak, agian existitzen ez diren inguruko beste ale batzuk hazia bota zuten, eta hemendikan izan zuen aukera argizpien ezetasuna eta zoruaren arrazoi bereziengatik ale hau hemen garatu ahal izateko. Urteak joan, urteak etorri, hemendikan ura igatu egiten da, eta fijatu zaitezte, zoru guztia joan egin zaio. Hau bada askotan pagoei gertatzen zaiona. Apurka-apurka, zorua joaten zaie, pixkat maldaren arabera, eta sustratoa galtzen doaz. Hementxe askotan panikesak eta ugaztun txikitxoen, baita sator txiki eta karraskari txikien bizilekuak izaten hori dira, eta ikusten dugu baiaia zuhaitzaren erdia airean dagola. Pagoek berez ez dakate oso sakona diren sustraiak, eta urte batzu barru sorte makala iragartzen diot ikusiko dugu berez orain jartzen gara, baina badazpade ere ez nuke sortea tentatuko. Apurka-apurka, egingo naiz. Enara eta Gabi gure lankideak Soratxipi mendian eta honen natur ingurunetan ibili dira, eta gu gaurkoan ondoko herrira hurbildu gara, Behintzalabayenera. Behintzalabaien Nafarroa garaiko iparraldeko udalerri bat da. Malerreka ibarrean aurkitzen da Baztan bidasoa eskualdean. Iruñetik 58 kilometrotara dago eta 230 biztanle inguru ditu. Orain beraz goazen herria ezagutzera. Behintzalabaien Nafarroa garaiko Malerreka ibarrean aurkitzen den udalerri bat da. Herriak bi auzo ditu, bata bestetik 700 metroko distantzera, Behintza eta Labaien. Horregatik Behintzalabaien izena eman zaio herriari. Herriak aberastasun naturala duen leku lasai eta eder bat da, horregatik herritarrek natur ingurune asko estimatzen dute.
Gaurkoan Mikel Albizurekin gaude. Mikel Behintzalabayengo biztanlea da, landaetxe bat dauka hemen herrian eta mendigira da ere bai. Kaixo, Mikel, zer moduz? Ongi, gaur eguraldi azkenean hobetu eta desente, disfrutatuko dugu bai. Hori da, eta konta iguzu non gaude gaurkoan? Behintzalabaienen gaude, ongi erranduzun bezala, hain zuzen herri bat gara, baina bi auzotan banatua. Behintza eta Labaien, 500 metro dira bien artean, eta gero baita ere baserri sakabanatu batzuk ere bai. Nafarroko mendialdeko herri bat gara, gure Gibeleko alde hontan baditugu Soratxipi, Unazorrotz eta mendi batzuk. Mendian bertzealdean Ultzamabailara dugu eta pixkat haratagoia Iruin herria. Eta, hain zuzen hau da, Bidasoako goiko aldea, garai batean, Basaburua izenakin ezaguna. Denetara, 200 bat bizilagun eta Gibelean dudan etxe hau da, alde batetik, ez da landa etxea, baizik eta ostatua eta terpetxe turistikoa, baina baita ere herriko etxea, udaletxea, dena eraikuntza berean. Dena elkarrekin. Bai. Eta konta eguzu, herriak ze harreman mota dauka hemengo naturingurunearekin eta mendiarekin? Oso harreman estua, zuzen harren nukenik, zeren pentsatu behar dugu azkenean hau zela herri bat orain dela urte batzuk haize jende gehiago bizi zena eta herri nekazari bat. Nekazaritzan neurri batean mantendu da, populazioa ez, baina nekazaritza ere poliki-poliki behitizoa, baina hala ere paisaia eta jendiak naturarekin eta mendiarekin harreman handia du azkenean. Mendia natura da, beraien lantegia, belaiak, iralekuak, edo larreak, edo basoa, pentsatu behar dugu gure herriaren ehuneko 60-70 mendi komunala dela, bertatik etxerako egurra hartzen dugu, bertatik ere iralekuak probesten ditugu, edo mendilarreak orduan, oraindik harreman estua da, bai. Bagoaz gure gaurko mendira, Soratxipi mendira, Gorostita lepotik atera gara eta pista jarraitu dugu. Berehala, Gerrearekin elkartu gara eta hortik Enagorri mendia inguratu dugu. Hemendik kilometro batera gaude gure helburutik, Soratxipi menditik, 1069 metro dituena. Eta hasi da haizea ematen, naiz eta eguzki izan eta temperatura oso ona izan, haizea dago. Beraz, poliki-poliki aurrera jarraituko dugu. Guazen. Iritsi gara gure gaurko tontorrera, Soratxipi mendira, 1069 metro dituena. Ibilbidea 4 kilometrotakoa izan da honen tontorreraino.
poliki Gorostieta lepoan hasi eta pistan barna abiatu gara. Gero, gerrearekin elkartu eta poliki Enagorri mendia inguratu dugu. Hortik, berehala, kilometro batera, Goratxipi mendira edo tontorrera iritsiz. Hemen atzean, argi eta garbi ikusten dugu, Mendaur mendia, Mendieder mendia, Oteixo mendia, azkenean, Bortziriak, Malerreka eta beste aldeko edo Iruñerriko eta Ultzamako zein Basaburuako baiarak bereizten duen mendia izango zen Soratxipi. Hemendik ere bai, argi eta garbi ikusten dugu, Behintzalabaien hemen atzean geratuko litzatekeela, eta gu hemen erdiko lepora igo gara. Beraz guztira, gaurko ibilbidea 8 kilometro osatuko ditugu. Beranzko ibilbidea berdina izango baita. Ikusten duzuenez, iparraldeko haizea sartu zaigu. Eta temperatura oso ona izan, iparrak gogor jotzen du. Beraz, zeo zer azkar jan, edan eta berehala beranzko bidea hartuko dugu. Bagoaz! Soratxipira igotzen, apurka mendi magaletatik, hasten gara sekulako panoramikak ikusten. Hementxe hori ikusten dugu Malerrekako eskualdea eta pixkat aurrerago Aritxulegi eta Aizkolegi barkatu eta Baztaneko mendi eta mendateak. Fijatzen bazarete, hemen inguruan entzuten ari ditugu zapelatzak, mirugorria pasatzen zaizkigu gainetikan. Europa mailan ez da askotan ikusten, baina hementxe, Nafarroan, sekulako harrapakari populazioa daukagu, eta horren arrazoia zein da, pixkat begibistan ikusten duguna. Baditugu larreak, baditugu basoak, baditugu haitzak, eta aberen ustiapenak ere. Hortxe ikusten da, egun garden hontan, pixkat gure lanbideen ondorioa den paisaia eta denen artean lortutako natura, onerako edo txarrerako, baina bada daukaguna eta nik uste pena merezi duela konserbatzea. Bueno, hementxe, gure paisaiaren arrazoi bat, hemen ikusten dugu behia, gaur egon berotsua da eta hortxe dabil edaten, eta entzuten zaio, nora zurrupatzen duen. Hau bada, askotan, gure aberek behar dutena mendietan, ez? Ur iturburu bat edo iturri bat, haren egarria pixkat asetu dezaten. Bada, ohitura zarra, bertako baserriek beti mantendu izan dutela gure paisaia, eta kasu hontan hementxe dakagu horietako arrazoi bat. Kasu hontan behiak, baina baita ere behorrak edota ardiak. Oso importantea da esplotazio txiki hauek mantentzea, bai bertako bizimodua mantendu ahal izateko, eta baita paisaia ere. Kasu hontan, behintzan, Soratxipiko mendi magaleta. Eta zure harreman pertsonala ingurunearekin zein izango litzateke? Bueno, nire harreman pertsonala ja bestelakoa da. Erran duzun bezala, mendigidaria naiz. Ni ez naiz hemen sortua, Donostiarra naiz sortzez, eta orain dela ja urte batzuk, hona bizitzera etorri nintzen. Eta kasu honetan proiektu turistiko bat kudeatzen dut, herriko
ostatua aterpetxeaz gain, mendigidaria naiz eta orduan nire harremana mendiarekin oso bestelakoa da. Azkenean nik mendia kontatzen dut 3. pertsona bezala, nik onatortzen denari kontatzen diot hemengo nekazariek, abeltzainek nola egiten duten lan, paisaia nola moldatzen duten, baina ni azkenean ez dut moldeatzen zuzenean, zeren ni ez naiz nekazaria ez abeltzaina. Nire harremana bestelakoa da, igual gehiago kulturala eta kirolaria. Eta aisialdikoa, ez da? Bai, aisialdiarekin lotua, bai aurrekin, eskolekin, eta baita ere, turista edo mendizale arruntekin ere bai. Aipatu diguzu aurreko galderan, oraindik badaudela nekazaritza lanetan ibiltzen direnak, baina gaur egungo gazteak herrian geratzen aldira eta mantentzen dituzte bai lanak eta bai hemengo ohiturak? Gazte batzu bai herrian gelditzen ari dira, ez nahiaina, zoritxarrez hori, oraindikan jaisteko prozesuan gaude, poliki-poliki, populazioa galtzen ari da herria, baina beste gazte batzu bai gelditzen ari dira. Gertatzen dena, gelditzen dira inguruan lana harrapatzen dutelako. Gaur egun erraten aldugu herrian nekazaritzatik, nekazaritza soiletik ez dela gazterik bizitzen. Orduan, horrek erakusten du pixkat nekazaritzaren egoera. Adineko batzuk bai, eta gero bai asko mantentzen da bigarren lana bezala. Hau da, egunez kanpoan lan egin, baina gero asteburuetan hartalde bat edo hazienda pixkat edo hortik bizi dena edo osagarri bezala eta horrek mantentzen du hemengo paisaia. Eta hemen herrian ze giro mota daukazue? Giroa, astez oso herri lasaia da, batzuendako lasaiegia, baina hala da, gure realitatea. Eta gero asteburuetan pixkat mugitzen da, herrian herri txikia izanik ere, badugu bi herriko ostatu, biak zabalik eta baita ere herriko elkartea. Orduan, mugimendu pixkate bada. Orduan alde hortatik, eta gero bai somatu dugu adibidez orain koronavirusen kontu honekin eta konfinamentuarekin, nolabait herriko jendea gehiago biltzen dela herrian. Nolabait, hirietan, herri txikietan bizitzea gehiago baloratzen baldin bada, herrietako jendeak ere bai, herrian bizitzeak ere bai baloratzen du. Eta hori abiz ikusi dugu, hainbat famili, hemen bigarren etxe bizitza dutenak eta Iruin herrian bizi direnak, konfinamentua batzuek hemen egin dute, ez da. Zergatik, dudik gabe, puskaz erresagoa eta erosoagoa delako. Zalantzari gabe. Eta, belaunaldi ezberdinekoen artean harremanik mantentzen alduzu edo baldago harremanik? Ez nuk erranen hola harreman handiri dagoela denen artean, bakotxa pixkat bere giroa egiten du, gazteek beraiena, inauteetan edo herriko bestetan, eta adinekoek beraiena, ez nuk erranen bai egia da biz herriko bestetan egiten da edo inauteritan bazkari bat gurasoak aurrekin, baina gero ja gazten saltua edo ematen denean ja bereizten da, orduan, gauza biek igual pixkate bereizten dira bai. Eta bi auzoen arteko harremana? Bi auzoen arteko harremana normala da, ezta? Garai batean nik ez dute hori ezagutu, kontatzen dute inauteriak auzo bakoitzak beria egiten zuela, joaldunak ateatzen ziren, joariekin, auzo bakoitzak beria egiten zuela, eta erdian dagoen errota zarrean elkartu, sortziko bat aurresku bat barkatu, elkarrekin egin eta gero bakoitza bere auzora bueltatzen zela. Horai populazio gutxi garenez, azkenean elkarrekin egin behar dugu, bai. Eta festetan eta dena festa berdinak ospatzen dituzu, elkarrekin eta? Bai, elkarrekin, baina gauza bitxikeri batzu badira. Hemengo santua, hemen dugu Eliza, San Pedro Eliza eta santua San Pedro, baina bestak ez dira San Pedro egunean ospatzen, baizik eta oraindela urte batzuk erraten dute nekazariek eskatu zutela bestak abuztuaren lehenbiziko asteburuan egiteko. Zertan, mendi lanetan eta batez ere belarretako lanian lan handia izaten zen orduan, eskuz lan gehiena eta orduan oso lan neketsua zenez eskatu zuten abuztun hasieran. Eta abuztun hasieran beti ortzialetik lehen aste arte, orain astelen arte egiten da. 4 egun besta, eta bitxikeria, herri bat gara, baina bi auzotan banatua, orduan nola egiten da, egun batean, urrengoan bertzean. Eta txandatuz egiten dugu. Eta adibidez urte batean hortzirala behintzan hasten baldin bada, helduen urtean labaien hasiko da.
hori bai, ala onartua da eta ala egiten da. Orduan hemen abiez musikariak ibiltzen dira plazatik plazara, auzo bakoitza badu bere frontona, bere ostatua, orduan giroa bertan egiten da. Gure beranzko ibilbidearekin hasi baino lehen, aipatu ditugu Malerreka eta Bortziriak aldeko mendiak, baina hemen Iruñerriko mendiak ere bai ikusten ditugu. Izan ere, hemen atzean Izaga mendia izango genuke, Elo mendia ere bikain ikusten da, eta zer esanik ez Alaitz mendilerroari buruz. Ikusten duzenez, azkenean hemen 360 graduko bistak ditugu Nafarroa inguruko mendi nagusienak ikusirik. Gu beranzko bidea hartuko dugu, bagoaz! Gure helmuga puntura heldu gara. Gaurkoan, Zoratxipi mendia igo dugu, 1069 metro dituen mendia. Eta guk, Gorosti eta Lepotik hasi dugu ibilbidea. Lehen esan bezala, Zoratxipi mendira igotzeko beste ibilbideak badaudela ere esan nahi dizuegu. Adibidez, Leurtzako urtegitik edo Behintzalabaien herritik ere igo daitezkenak. Guztira, Gorosti eta Lepotik 8 kilometro atera zaizkigu. Hasieran, poliki-poliki pista hartu eta GR-a hartuz Lepora iritsi gara, hortik Tontorrera iritsiz. Behin Zoratxipin, Malerreka eta Bortzirietako mendi nagusienak ikusteko aukera izan dugu. Mendaur, Mendieder edo Ekaitza adibidez. Beste aldetik, Iruñerrian barna, Izaga, Elo mendiak edo Alaitz mendilerroak ere ikusteko aukera dago. Egia esan, ibilbide hau oso polita da, baita erreza ere. Azkenean, familientzako edo lagunekin ateraldi erraz eta polit bat egiteko aukera bikaina da. Beno lagunok, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, hemen atzekaldean ikusten dugu egitura bat, hau bai, guk gizakiok egin duguna, eta batez ere gure ongi izaterako, badela eraman behar dugula elektrizitatea berotzeko, argi indarra izateko, eta ez. Orduan, hauxe da ingurumen garapenaren eta gure garapen jasangarriago batera dakagun pixka terronka edo leloa, ez? Askotan animaliak, batez ere harrapakariak, igo egiten dira poste hauetara, ze mendikan adibidez bakate bista privilegiatu bat, beheko larreak izatzeko, bai sagutxoak, bai sugantilak edo sugeak harrapatzen dituzten hegaztientzat. Eta
hortxe goian igotzen dira, eta askotan jeitsi egiten direnean zerbait izatzera, elektrokutatu edo erre egiten direla, argindarra horrengatik. Badaude puntu beltz desente eta identifikatzen ditugunean, askotan argindarreko enpresek konpondu egiten dituzte. Askotan, gure gobernotaz edo gizarteak pizkat presioarengatik konponduak izaten dira. Hortxe ikusten duguna, zenbait egitura berezi ditu, fijatzen bazarete, argindarra kable batetik dator, eta gero etortzen da postea. Orduan gertatzen dena da, behean eta gorriz, kasu honetan ikusten dituzuen kable horietatik pasa egiten du, postearen bestaldean dagoen kablea, pasatzen da argindarra, ez? Kable horiek gorria daude PVC-ko edo plastikozko geruza batekin edo olako estutxe batekin isladaturi daudelako. Orduan, edozein hegaztik goian gelditzen baldin bada, hori ikutzen badu, argindarra ez dio kalambria edo elektrizitatea pasatzen. Importantea da, bakarrik puntu batekin ikutzen baldin badu, ez dago problemarik, baina biekin, adibidez, hanka edo atzamarra eta egoekin ematen baldin badio, froska ematen dio talka eta erailtzen du. Ere ikus dezakegu beste egitura bat, eta bada, elektrizitatea ez da bilen eta postearen ondoen dauden olako bueltaka dauden zilindro moduko egitura hori deitzen zaio elemento PK. Zer da hori? Bada hola, bueltaka egin da eta hori saihestzen du edo ideia da ekiditea hor eta elektrizitatearen ondoren, edo ondoan dauden kable gorri horiek, pixkat hor bertan ez gelditzeko. Orduan gelditzen dira igual postearen gainean, baina ez elemento pekaren gainean. Hor pixkat ez dute horreka lortzen, ez zaie gustatzen, eta orduan saihestzen da hor geratzea. Honen inguruan badago Nafar gobernuak pixkat mugitzen nahi den kurso bat, proiektu Aquila Life delako, ze boneliko arranoek adibidez edo eta beste harrapakeri batzuk askotan, batez ere gazteak igo egiten dira posteetara eta askotan erailtzen dituzte. Orduan, badago jartzen baduzu Googleen hori Aquila Life delako, badago kurso bat jakiteko nolako konponketak eta zenolako honen inguruan formatu ahal izateko aukera izango duzue. Interesgarria da eta modu honetan gure garapena edo ongizatea lortzen dugu, baina ez dugu zertan animaliekin talka egin behar edo haiek gure espeziarekin pixkat arazotan jarri. Zoratxipitik beruntz botatzen duten urek topo egiten dute Ezkurra ibaiarekin eta hemen elkartzen da justo puntu hontan Donestebeko Tamalerrekan topo egiten dute Bidasoa ibaiarekin. Orain, uda partean, biak nahiko xume jeisten dira, baina pixkat handitu egiten da behintzako urekin. Hementxe puntu hontan animalia desente entzuten dira, Martin Arrantzaleak, beste limikola batzuk, Actitis hipoleukos delakoak, eta, antzemate da pixkat, presa edo urtegia pixkat orain bertan bera dagola, eta horrek pixkat begibistak erakurtzen digu ibai ertzeko harriak daudela eta urtean zehar estali egiten direla. Egun polita daukagu eta
animatzen zaituztegu zonalde honetara etortzea, bai ibai zein baso eta mendietaz disfrutatzera. Honaino gaurko saioa, espero dugu gustatu izana, zuen ganatzea hemen behintzako inguruneko eta Soratxipiko inguruneko basoak, larreak, bizimoduak eta natura azken finean. Hurrenera arte, mila esker, agur! Bueno, ondo moldatzen zarete, ezta? Bai, hortan, dudik gabe, badira gauza, ekitaldi religiosoak bestetan ere mantentzen dira, eta, claro, Eliza hemen dugu, orduan nahi eta nahi ez, meza nagusia hemen egiten da, baina, gainontzeko gauzetan, banatzen da. Bai, tartekatzen zuen. Bai. Eta, gaiaz pizkat aldatuz, kanpotarrak, festetara ere, bai, baina esaterako mendira eta hemengo natur ingurunetara etortzen aldira? Bai, hemen herrian, mendian bertzealdean du adiez Leurtzako urtegiak, urroztik igotzen da, baina berez eremua urroz eta Beintza Labaienen artean partekatzen dute, eta horra jende haunitz etortzen da. Azkenean eskualdeko baliabide, natur baliabide turistikoare bihurtu da, ezta? Arrasongi antolatua dago, udalek lan bikaina egiten dute hori antolatzen, eta jende haunitz. Gero, horrez gain hemen, azkenean aterpetxe turistikoa izanik, baita ere, somatzen da, ezta? Gure kasuan, gehien bat kanpoko jendeekin lan egiten dugu. Herriko ostatua gara eta herriko jendeekin egiten dugu, baina horrez gain aterpetxeak kanpoko jendeekin egaitzen da. Eta etortzen dira Euskal Herritik, baina kanpotik ere bai etortzen aldira? Bai, guk hemen argita garbi somatzen dugu, urtean zehar gehien bat Euskal Herriko jendea da, asteburuetan etortzen dena, eta gero ja uda aldean aldatzen da. Uda aldean Euskaldunok Pirineo aldera edo Alpetara edo hainbat lekutara joten garen bezala, kanpotik ere gehien bat katalanak, madrileñoak, valentziarrak asko estimatzen dute gure natura, gure paisaia, gure berdea, gau ez freskotasuna loiteko, gauza horiek eta edo basoan barna ibili ahal izatea, ezta. Orduan, beraientzako deskubrimentu handia da eta estimatzen dute bai. Eta bukatzeko, imaginatu lagun bat etortzen zaizula bisitan, hona herrira, ze plan motak egingo zigituzke berarekin eta nora eramango zenuke ere inguretan? Olako eguraldia balitz, dudik gabe mendira gainez gain ibiltzera. Oso mendilarre polita ditugu eta proposatuko nioke, lehendabizi Labaien auzora jaistea, eta gero, gure herrin inguruan mendiek egiten dute alako borobil edo zirko bezala, zirko horrez gainez gain ibiliko ginateke, goiza, eta gero eguerdialdea ailegatuko ginateke Leurtzako urtegietara. Ongi zardituta gero baino eder bat hartu, bainatzea librea da, mokau bat egin, eta gero ja, bazkalduta gero, horra bitako lepoan barna onata etorri. Ordu erdiko bidea daia, itzulia, eta horrela, 14-15 kilometroako mendi itzulia izan elitzateke. Eguraldi txarrakin, pena da, zeren mendi hauek ederra dira, baina eguraldi txarrakin, desente galtzen dute. Orduan, badugu kobazulo bat, Lezealde izenekoa, oso interesgarria, eta igual horra joan enginateke bisita bat egitera, ordu pare bateko bisita, pixkate, gure natura, gure bar, eta hemengo baso txiki bat Gaztainondo zarrak, ditugu 400-500 horretako Gaztainondoak, Sarasolako parajean eta herrin inguruan, eta horiek ere bisitatuko nituzke. Itxura hona daukazu di planak. Bai. Eta gero dudik gabe, herriko ostatuetan, ez gurean bakarri, herriko ostatuetan gero aperitif hartu eta gero derki bazkaldu. Zeonki. Dudik gabe. Mikel, mila esker mandi guztun informazioaren gatik, eta guk jarraituko dugu gure bisitan hemen, herrian zehar. Eta etorri nahi duzunean bisitan, hemen gaude. Bai, eskerrik asko. Bai, zuei. Agur.
Eta honekin bukatutzat ematen dugu gaurko saioa. Behintzala Baiengo herria ezagutzeko aukera paregabea izan dugu eguraldi polit honekin. Eta Mikelek esan digun bezala, herri hontan giro aparta dago, oso herri lasaia da, baina ekintza asko egiteko aukera badago ere bai, bai ingurunean eta bai herrian ere bai. Beraz, gomendatzen dizuegu hona etortzea, eta agur hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.